Gizartea mobilizatzea ezinbestekoa dela esan du gaur Txiki Muñoz Ekelaren idazkari nagusiak. Modu bakarra da aurrera egiteko. Eraman gaituzte kolapso ekonomiko batera, ekonomia erreala suntzitzen ari da, neurri guztiek suntzitzen dute ekonomia erreala, eta ekonomia erreala bera joaten bada, bera erortzen dira gure enpleguak, gure soldatak eta gure prestazio sozialak. Alderdi politiko guztiei zer egingo duten hauteskunde aurretik argi eta garbi esateko eskatu die ELAk. Zarata behar dute, zarata egiten dute, baina guk ez dugu ikusten inon diferentziarik politiketan. Inon. Egiten ari den politika ekonomikoari erantzun sendoa emateko eskatu die LABek ere herritarrei. Murrizketa politikaz mintzatu da Ainhoa Etxaide. Murrizketa horien arrazoia da banketxei 100.000 milioi eman zaizkiela, 100.000 milioi herrietatik ateratas. 26ko greba orokorra burujabetza ariketa ere badela esan du Ainhoa Etxaidek. Guk gure bidea egitea nahi dugu, bide horretan langileriaren beharrak, langileriaren interesak oinarri-oinarrizkoak izan behar dira.